Eguerdion jadan hori. Bai, tzalita zegoen. Bai, Mikel eta Maitane gara, irakasleak, zuek bezala. Eta, bueno, gure helburua pizkatxo bat da aurkeztea egin dugun proiektua, eta zertan gabiltzan, eta, bueno, animatzeko halako gauzak, eta ez dakit, iraldean egin dugun lana aurkezteaz gain, zuek animatu olako gauzak egiteaz gain, eskoletan, ez dakit, eduki ezberdinak lantzeko musika egitea. Orduan, gidoi txiki bat prestatu dugu, eta ez puntu bat ere ezazteko jarraituko dugu. Orduan, hemen dekogu, aitireko zut. Honekin ez naz moldatzen, hartuko du mikrofonoa eta altzatuko naz, porque bestela. Bueno, apurbet ez dakit, batzuk ezagutzen duzue, kantu kolore, beste batzuk agian oraindik ez, proiektu berri bat da. Orain dela 2 urte hasi ginen, eta kasualitatez, elkartu egin ginen irakasle batzuk, eta gure asmoa izan zen, apurbet kanturen bitartez edukiak ikastea. Orduan apuntatu eginen irakasleak R400 egitera, eta hor 3 hilabete horretan egon ginen gure proiektua lantzen. Aukera oso ona da, badakizu gainera bakarrik behin egin aldala, eta guk naiz eta honekin jarraitu nahi, aukerarik ez dekogu. Orduan animatzen zaituztegu, beraz, ikusten dugulako beharrezkoa dela, horrebeste musikarekin umeek ikasten dutela. Orduan, hasi ginen kantu batekin. Zazpi kolore kantua, ez dakit batzuk ezagutzen duzuen. Zazpi kolore kantuarekin, apurbet, ikusteko gizarteak edo umeen erantzuna batez ere, ezta? Eta benetan geratu ginela, apurbet, harrituta eta txundituta, Egia esan, ez genuen espero ona etortzea, ez iritsi garen tokira. Guztia izan da, moldatu egin garela bidea markatu duen bezala. Hasiera batean ez genuen pentsatu hau egitea. Izan zen, apurbet, hasiko gara honekin, eta horrekin batera, eta beste kanta batzuk, eta beste bat, eta azkenean amaitu dugu pelikula bat egiten eta dena. Orduan, imaginatu du, zelako lana dagoen atzetik. Gure lehengo kantarekin, hainbat eskoletan landu izan da, eta guk hemen erakutsi nahi dizuegu gure webgunean baditugula proposamen didaktiko batzuk. Hau da, askotan erakargarriak dira kantak eta umeek entzuten dute, baina horren azpian badago horrelako lan bat. Guk kanta bakoitza hartzen dugu proiektu bat moduan, eta proiektu txiki horretan agertzen den bezala, guk planteatzen duguna da kanta entzun aurretik, ariketa batzuk egitean. Hau da, aurrezagutzak planteatzea, eta gero, ariketa batzuk egitea. Eta gero, kanta entzun eta gero, ere baditugu horrelako proposamenak. Orduan, segurazki kanta 7 kolorerena askok entzun duzue, baina ez dakit zenekiten aukera zenutela horrela lantzeko kanta. Ez dela bakarrik kanta entzun eta badago, ez? Orduan, hemen proposamen didaktikoan, sortu ditugun kanta guztiak, badituzue letrak, badituzue bideo batzuk, proposamen didaktikoak ez dira unitateak, ze unitate didaktikoak izateko badakizue hainbat irizpide jarraitu behar ditugula, orduan, proposamen didaktikoak dira kantak entzun aurretik eta kantak entzun ondoren. Orduan, gomendatzen dugu, buelta bat ematea sartzea kantukolore.eu zen, eta Mikelek esan bezala, kanta entzun aurretik
aurrezagutzak ikusteaz askotan, pentsatzen dugu umeak beste puntu baten daudela, eta aurrei galderak egin ezkero, esaten duzu, eta hortik agian bide aldatzen duzu, ez beste leku batera goaz. Orduan, segi, Mikel. Orduan, diot, proiektuak demagun, 7 kolore abestia dago 4. mailan zuzenduta. Naiz eta gero, ikasle askok eta askoz betxikiago, landu egin dute, edo entzun izan dute kantu hori, gustokoa izan dutelako, ez? Baina, aukera daukagu, bigarren zikloan lantzeko kantua. Eta nola, adibidez, demagun askotan naturzientzia, badaudela uraren zikloa lantzen, eta badaukagu aukeratxo bat, ona jotzeko eta proiektu txikitxo bat moduan lantzeko. Helburua izango litzateke ostadarren koloreak jakitea zeintzuk diren, eta gero, bakoitzak beti izan du, ez dakit, kolore bat gustokoa, eta esatea, kolore hauek ze esan nahi daukauten, ez da? Eta orduan, guk planteatzen duguna da, abestia entzun aurretik, adibidez, ostadarrei buruzko galderak egitea, beraien aurre ezagutza jakitea, horren inguruan, eztabaida sortzea, ostadarren inguruan, marraztea, hainbat ekintza, hor deko zuen. Kanta ezagutzen duzue? Bai. Eta materiala eta ezagutzen zenuten? Ez. Guztira, 11 kanta egin ditugu, 11 kanta, eta Mikelek esan bezala, kanta guztiak lotu ditugu, eta pelikula bat egin dugu, bai? Horretarako, 7 kide gara, eta bakoitzari pertsonai bat sortu diogu. Ni berdea naiz, Mikel Ziane kolorea da, 7 kolore kanta jatorria izan zelako. Orduan, 7 kolorea jarriko duzu? Hortza darrena? Bai, baina 4. mailarako badauz dela, bai naturaldetik eta ere euskera aldetik. Orduan saiatu gara, apurbete letrarekin, gauza bereziak eta iztegi berezia erabili beraiek ere, iztegi maila apurbete gotzeko edo. Eta gora ipatu, iralean egin dugula, eta kriston aukera eman digula, kriston garrantzia eman diogu musikari. Nahi genuelako, Sabik esan bezala musika gaurkotua edo pizka bat eguneratua egin, eta bide batez euskera zuzen batean. Eta egun naiz eta euskaldunak izan, bagia da, azkenengo boladan euskaltxandiaren ez dakizier, orain aldaketa hau, eta eskoletara nahi genuen bidali informazioa, eta azkenan esaten duzu, hau zelan publikatuko dut, ez badakigu zuzen nola egin. Kriston laguntza izan dugu iralean, kantekin joan, eta ez hau, hobe horrela, berdinak ez berberako beto, aholku asko ematen dituz, eta asko ikasteaz gain, eta superondo pasatzeaz gain, aukera izan dugu 11 kanta egin, 2 urtetik 11 urte bitartera sailkatu ditugu, baina horrek ez du esan nahi, Mikelek esan duen bezala, 4. mailarako egin dugu bat, 2 urtekoak erabiltzea, eta kontran, 2 urterako sortu dugun bat, 5. mailakoak hor dabiz, egunero animaliekin dantzan, baina, saiatu gara eskoletarako lan bat edo izaten, eskola osorako, eta kanta bat urte bakoitzeko, horrela, lantxo hau eskola batean utzi daiteke eta denontzat baliagarria da, bai? Hemen daukagu gure web orria, irakaslea gara, gurasoa gara, lanez gainezka, orduan bagoaz pizkanaka, proposamenak igotzen, kanta berriak egiten, eta ez dagoela hor super ondo, goazela pizkanaka sortzen. Bai, esan nahi duguna da, webgunea hor dagoela, baina horrek ez du esan nahi beteta dagoenik, baizik eta joango garela pizkanaka jorratzen, teknologia berriak erabiltzen, bakajutak, Dugaplayen, denetarik, ideia asko daude, baina denbora falta da. Adibidez, esate baterako, gero hemen dagozu letrak lantzeko, eta daukate dantza, koreografiak ikasteko, arteari egiten dugu, eta adibidez, esperimentu bat ere grabatu izan genuen. Kaixo laguno, gaur ostadar bat nola sortu erakutsiko dizuet. Baina,
Badakizue, obstadar bat zer den? Osadarra efektu optiko batak. Eta horretarako bi elementu behar dira. Bata eguzkia eta bestea ura. Txusek ostadarra ikusten du, baina zergatik? Baldintza hauek ematen direlako. Bere atzean eguzkia dauka. Eta aurrean euria. Ostadarra sortzeko baditugu bi elementua. Eguzkia eta ura. Esan bezala, eguzkia atzean utziko dugu. Eta begiratu, ura boteatzerakoan zer gertatzen da. Kasero. Oi, begiratu zelako ostadar polite. Hau bere iralean egin genuen. Oraingo honetan, ostadarra sortzeko beste modu bat erakutsiko dizuet. Honetarako behar dugun materiala hemen dugu. Ontzi bat urarekin. Ispilua eta xafla txuria. Ez badukatzue, Kartulina. txuri bat, morri txuri bat, eta nola ez, eguzkia. Ispilua ontziaren barruan sortuko dugu. Eta xaflak pintzerakoan. Hona hemen, ostadarra! Bueno, gauza horrekin, umeak azkenean disfrutatzen dute pila bat eta erakargarriak dira bereientzako orduan. Esan nahi duguna, azkenean kantaren bitartez dakatele aukera ezberdinak, ez? Ikasteko. Orain egingo dugu alderantziz. Ipiniko dizuegu bideo bat, maiatzaren 17an badakizue LGTB-ren eguna dala, eta segurazki kanta ezagutzen duzue edo entzun duzue. Edo ez. Eta gustatuko leitzaiguke, zuek entzutea eta pentsatzea horren barruan zer dagoen. Hau da, ze gauzak lantzen edo landu nahi izan dugu, ze hemen 7 koloren, pentsatzen genuen bakarrik kanta zegoela, baina hor azpian badago lana handia. Eta orduan, ipiniko dugu bideoa, zuek hausnartu eta gero galdetuko dizuegu. Eta bide batez, 17an, zuen eskoletan YouTubeen daukazue, transexualitatearen inguruan lanketa egiteko.
Bueno, eskerrik asko. Bueno, zer pentsatzen duzue hemen barruan dagoela? Letras gain ari gara, Letras gain dino badakigu, bueno, transilitateari buruz, gaia oso sakona, letra ere bai. Oda, bestela, Zer entzuten da atzetik? gertatzen dana da horrelako kantuekin, badaukagula aukera entzuteko, gustatu alzaigu edo ez, eta hor geratzen da. Baina aukera badaukagu, bueno, apurtxu bete kantua lantzeko. Eta zelan landu dugu kanta? Ez aizu ezer ekurritzen? Bizipen bat, bueno, bai, hau gainera errealitate bat da, hau da pertsona bati gertatutakoa. Baina hemen bideotik aparte da ikusten dana, daukagu aukerak, adibidez, estereotipoak lantzeko. Hor agertzen diren irudiak eta nahita eginda daude. Eta horren inguruan, daukagu aukera sakontzeko. Ere, atzetik entzun dugu orkesta bat. Daukagu aukera ere, orkestaren inguruan lantzeko. Hau, ez dakit konturatu zareten eta, baina hau bertso bat da. Amarreko handia. Amarreko handia. Eta hor, ere gure proposamen didaktikoan ere agertu egiten da. Eta doinua, ez dakit konturatu zareten, baina denborazoa doinu berdina da. Hau da, bertsolariek egiten duten moduan, doinu bat eta doinu horrekin gauza guztia. Guzaiatu gara, bi 11 urte bitarterako kantuan egiten eta kantu guztiak ezberdinak izatea, ezta? Eta horrela, bide batez batzuk ez duzuela proiektua ezagutzen eta amaitzen joan behar dugunez, esatea ditugula animaliak lantzeko, lateralitatea 2 urte, 3 urte bitarterako, superargi neukana zen, hainbeste programazioetan eta 5 urteko gelan dinosaurioak, ez dago kantarik, eta egingo dugu bat, egin dugu dinosaurun kanta bat. Urtaroak lantzeko, zuhaitzak, Euskal Herriko zuhaitzak. Niego naizen eskolan etorkin pila etorri dira, eta justu komunera eskatzeko euskera zor ibiltzen gara, baina lortu nuen kantuen bidez aurrak eztea, eta badakite, urkia, pagoa, aritza, lizarra, pasada bat, ez? Orduan, gure helburua da aurrak musika bidez eztea, zuek bezala, eta pizkanaka, halako kantuak egitea euskera zuzen batean eta musika gaurkotu batean. Eta, maitzeko, super denbora gutxi dekogu, gure azkenengo nire gorputza da kanta, badakit hainbat eskoletan landu duzuela, eta guretzako izan da pasada bat, super eskerrik asko. Orduan, kantatu egingo dugu hemen elkarrekin, gorputz perkusioa da, orduan, egingo dugu elkarrekin, pianoan Mikelek pianoa joko du, nik kantatuko dut, eta behar zaituztetzuek gorputz perkusioa kanta osoan zehar egiten. Beraz, baina orain behar dute gorputza.